Zer da tradizioa, zer modernoa, zer da kanpokoa, zer da hemengoa. Atzo ez da gaur, gaur ez da lengoa. Gure kultura zarra da baina berritzen doa. Zer da tradizioa, zer modernoa, zer da kanpokoa, zer da hemengoa. Atzo ez da gaur, gaur ez da lengoa. Gure kultura zarra da baina berritzen doa. Zer da orain eta zer zen antzina, ez doa nura neuz aintzina. Galduta jakina nork hautatzen du zer den ongi gina. Zarra hartuta egin berdina edo besten hartuta geure egina. So egin ez uzela bur, anitz haude buru makur. Zaharra zezira segur eta berriaren beldur. Zer den bizira unaia, bakoitzak bizi du bere garaia. Ezin badu bizi hontan, bizi iraun bizi hortan. Ezin dugu utzilotan, instituziotan, gutxi batzuen desiotan. Entzun dutola, kultura salgai dagola, abai zein preziotan. Gure kultura eta gure ondare zaharran doizbait izan zenaren jabe. Alare datorrenari eta berriari aterik itxik gabe. Eta gibelera baino antzinera begira, begiak tateak ideki behar dira. Kultura, Euskal Herri negagura, denok dugu asketa aski ezauna. Kate motzen lotuta sortu da, eta gudenak bertan konplize bilakatu da. Kultura, Euskal Herri negagura, denok dugu asketa aski ezauna. Kate motzen lotuta sartu da, eta erroetatik irten den fruituan zua. Kulturarekin akorde, ez egotea seinale, hau idazteko dena botzeko eta esateto zen. Kokoteraino gaude, ez ge aldatu ezer, justifikatu ezinek ezkin gauzak iten etengabe. Oraindik zama hundia da, urte asko jugu aurren, ikasteko nola diren gauzak ta egoki jartzeko iten. Ta gaizkiten dugula, mende asko diren arren, okerren errepikatzeak ez du ezer bermatzen. Aski da ta gelditzeko gara aske, errefuxatu berdien gauzak botzen hasi gaiezen. Garaia da bai, ez dakiltzea izazten, duela mendeko gauzak irautea saiatzen. Baliorik ez dute zuen argudioek, oain arte hola izan da ta kaso ez toker. Autokritika faltan, euskaldun artian utz dezagun bengo zerrua kanpoko ibotatzen.